Baserrisa kalera begira jarri zanekuak. Bizibidia, bizimodu samurragua, edo igual aurrera egiteko modu bakarra ikusten zan, hangoitik behera begiratuta. Eta hainbatek, geixenek egin ebin salto. Biziteko irabaztera, kalera. Aitzol Iturbe eta Andoni Iparragirre gazte antzularrek kontrako bidia egin daue. Kaletik baserrira. Beukain beste bizimodu baterako aukeria, baina euren autua izan da lurretik biziteko saiakeria egitea eta bide batez, baserrisak gizarte osuari egin leikixon ekarpenian euren alia jartia. Elikadura burujabetzia beti hortxe zerumugan, helburu. Eta ekoizpenerako beti irizpide ekologikoen eta are gehiago agroekologikoen aldeko apustu eginez. Idalatorre baserrisa da hau, Antzuolako Irimogoen auzuan, Iturbe Lezeta familixakoen baserrisa. Oindala 2 urte eta erdi ingurutik lantoki Aitzolek, aurtengo udabarritik baita Andonik be. Biologia ikasketak egin eta gero irakaskuntzan ziharduen Andonik. Fisika ikasi eben Aitzolek, eta doktoretza egiten ebilela erabaki eben haitxi eta baserrisan lanian asteia. Hogan, basan ikerkuntzial mundu hori disgustuan ebiena, baina egisa esan ninduan motibatzen, ez? Itxen ninduan horrek zetaako zan, edo ze, bai igual zan reto personala kapaz izetia gauzeta iatzeko, baina gero konbentzimentu hori gauzetaako da edo etzeukan, ez? Eta honek bazeukan motivazio hori, eta ikusitza elikadura burujabetzan ze utxune daukan gure herrixak, hori aportazio bat itxia izan zen, netzat hori izan zen, zea klabia, motivazio klabia. Gero, esan dana, aurra ezauna zen, ez dakit, hau ez ezauna da, ez dakit, danak esaten den bezala ez, da gogorra, zure kasa hastia edozein negozio da gogorra, lehenengo sektorian proiektu bat martxan nahi bintzia artean gogorra da, eta hori bat zeuan, zan pixkat piztina salto itxia, jakitzeke ze ertengo zan, ondo ertengo zan, edo etzan ertengo. Baina buruan neukan, eta erabaki neban honi heltzia, eta alaxe hasi nintzen, da neban beste lana, eta honekin buru belarri, motibauta, eta... Karreran zier, Txilera joateko aukeria eukinean, eta bertan 6 hilabetez ikasten egon nintzen, eta bertan aurkitu ginoan leku bat, zeinetan jatorriz duela urte gutxira arte, lekua desertikoa baldin badabe, nekazaritza oso indartsua izan den, baina aldiz gaur egun agroindustriaren monstruo nagusiak, Monsantoan nagusiki, barruraino sartuta zeren eta ikusi besteik etzegoan, lurren banko horrenetan sekulako negutegi kilometro pila bat, ikerketa zentruak, eta ari zian, bertako bariedade konkretu batzuk eta pixkat, sekuentzia genetiko horiek debekatuta baldin badago ere, bioetikaren arabera, patentatzen eta beraientzat hartzen negozio bezala, ez? Etorkizunean aldaketa klimatikoagatik edo dana dalakoagatik on leizken desertifikazio arazoen aurrean eta hango barietate haiek edo hango sekuentzia genetiko haiek erabiltzeko, ez? Beste izaki batzuetan txertatuta, ez? Eta, esperientzia haura, sekulako injustizia sozialak ikuste zianan, lurrak kendu egin zituztelako, insotzielako alde batetik bertako nekazari xei, eta gero bestaldetik zeuan, sekulako erabilera, pestizida, agroindustriarekin lotuta daren sustantzia kimiko eta biologiko asko erabiltze zian, ez? Eta hori, sekulako ingurumen inpaktua, eta esperientzia guztiak pixkat bultzatu ninduan beste buelta bat ematera kontu da nahi, eta nire bizitza replanteatzeko, nire bizimodua replanteatzeko behar horretara. Beti tiratu izen nau, kanpoan lan egite horrek, lurrarekin kontaktu zuzen hori eukitze horrek. Aitzol umetatik ezautzen eban, aukera ezin hobe baneukan, Aitzol ja hasitzasoan proiektu batekin, proiektu hortara gehitzea zen, eta ez neban zalantza gehiegi euki erabaki hori hartzerakoan. Inguruan reakzioa, igual bi zatitxan banatuko nuke, bata pixka planteatzen ebilenean, eta bestia erabakixea hartuta gero, ez?
planteatzen ebienean, ez dakit, neuk eukin eizkian bildurrak, baina biderbi, ez? Igual, guraso eta eskemetan etxakune sartzen, ez? Hainbeste ikasi, hainbeste zea, eta gauza seguru baten bila jun biherrian, holako abentura baten sartzea. Orduan hasieran pixkat, bukatu doktoretzia, bestela geratuko piztina utz batea salto itxia da, eta bar. Eta, zentzu horretan pixkat hor, bai norbeak euki bidau buru gor geixa pixkat, ez? Ere etxakue hain erreza itzen ulertzia nola lan aukera bat eta ibilbide profesional bat, eta ondo doiarrena, gutxi gola bera, zeatik laga alde batera, soldata bat, zeatik laga hori ez, oporraldi finko bat, zeatik ordutegi finko bat, zeatik hori laga alde batera eta holako zerbaitetan sartu, ez? Ez da oso ondo ulertzen hori. Eta egisa esan hasieran ez zeben oso ondo hartu. Ulertzekoa, ez? Gurasuen reakzioa, batetik, en general, gure inguruan dagoen hori, ez? Lan bat topau eta bizitza guztirako, eta lan estable bat, eta, semia, gurasuek beti nahi da, semia alabak eroso egotia, eta, pixkat abenturetan eta ziurgabetasunean sartzeke, seguridade hori sartu esku, ez? Bizitza honetan dana seguru eukitzia eta estabilidade bat ezinbesteko izetia. Eta gero badago igual beste faktore bat, gurian baserri txik bizi zen lehen familizia, itxitxa eta mama urten batzutan, eta gero kaleako bidien zen, ez? Eta ikusi baserri saketze bala emoten, dana zala lana eta diruik eza, eta orduan kaleako bidea. Eta horrepe, uste baserritxan jaio dianen kontzientzietan eta euki da bela eragin bat. Nik txaloik enotzan egin. Txaloik enotzan egin. Nik uste dut, bera zeukan aukerak ikena izan karreriak eta abar, baita ere bizimodua nahiko errestasun batekin, hone baino errestasun gehiagokin segurazki eta atzeko aukera zeuskala. Basarriko produktuan baloria beraka juten hasi izan eta hola jarraitu dau 50 urte hauetan. Orduan, gure moduko basarri txikixea eta familia hundixea atzenean basarrikuak laguntza o komplemento bezala balio izen dau. Baina gure bizimodua neria beti egon da kaleko jornala eta kaleko lantokixei begira. Neria, nire anaiena eta gurasuena eta danena. Beste gauza bada, basarrixa mantentzen zan neurrixan, horrek laguntza txo bat emoteze bala, oindala 20 urte arte. Oindala 20 urtetik onutz, ez dauki inungo errentagarritasunik, hola, esango nuke, afizionau basarritar bezala ibilean jendian dago. Orduan, ez dut esango txaloka jarri bizanik. Pasatzen dena bere bizitzia da, bere erabakizia dira, eta hori baldin bada, lagundu. Baserrixa bizibide, norberaatik eta baita gainerako ekarpen bateikearren be. Esan da moduan, elikadura burujabetzara arteko distantzia laburtu guran. Zentzu honetan, hemen kontsumitzen ditugun produktuen ekoizpenari dagokizonez, Aitzol eta Andonindako importantiak dira bi galdegai, nun eta zela. Nun ekoiztua da eta zela. Gaur egun onuragarri joleiken burujabetzia ezinbesteko izan leikelako etorkizunean. Azken baten lurra eremu biofisiko mugatua da, bai, eta ari gara guztiatzen bertan aurkitzen dian baliabideak ikaragarrizko abiaduran, ez? Eta baliabideak lurran planetan alde batetik bestera mugitzen etengabeko kontsumo ikaragarri altu horrekin, elikadura burujabetzan gai hau planteatzen da alternatiba bakar gisa, bai. Eta etorkizunera begira edukiko dugun, benetako behar bat izango da, lekuan pixka bat bertan jango diran elikagaiak, bertan ekoiztea, guk ekoizten dugun horrekin aurrera irtetzeko, bai. Gure lan moldia nekazaritza ekologikoan oinarritzen da, eta Euskal Autonomia Erkidegoko nekazaritza eta elikadura ekologikoko kontseiluan izen emon daga, eta zigilu bat dauku. Kontua zigilu hori pixkat motz gehatzen da, zure inpaktu sozialai dagokizionez eta beste hainbat gauzatan. Zuk eukizenke zigilu hori eta gero zure langileak esplotau. Edo eukizenke zigilu hori eta
ez dakit, lehen gai pila bat ekarri kanpotik, eta kanpotik ekartzen dian leku hortan, esplotazio pian eta lehen gaixak izen, ez? Orduan, hemen badago movimentu bat, ABSH kolektibua, pixkat finkatu da bena, irizpideak, ez bakarrik ekologikoan bai edo ez, baizik eta zein da zure proiektu horren jasangarritxasuna, ez? Zein da jasangarritxasuna, ze impactu sozial daukozu, zer radixotan saltzen dozu, ze merkau okupatzen dozu eta aldatzen jatzu bestiei lekua, zure proiektuak jarraikortasuna edukitzeko ze baldintza sortzen zabitza, da, zu jubilatzen zanean edo lahatzen dozu nire proiektu hori, beste batek hartzeko moduko proiektua sortzen zabitz. Ze autonomia daukozu, erabiltzen dozun jatekuak ganauantzat zeuk produzitzen dituzu, edo erabiltzen dituzun landarak zeuk hasitxik sortzen dituzu, ala dana kanpotik ekartzen dozu. Eta guk bai dauku buruan pixkat, hortan aurre itxia, eta azkenean horrek dakarrena benetan sortzen dian proiektuak burujabiak izatea, eta horrek bakarrik dakar nekazaritzako guztiategiak interes orokorrai erantzuteko izatea. Bestela, segun ze eredu, eta horre ondaen eredu intensiboak, ez? Izaiza langilea diala piezak, ekartzen diala insumo danak kanpotik, hau da, jakixak edo fertilitzantiak edo dana alakuak, eta zu dedikatzeza pauso bat itxea dela produktu eta izen letxugak, izen tomatia, izen esnekixak, izen okelia, eta gero ja berriro saltzeko motekatzu distribuidora handixei eta erakitzen da, bez? Orduan, pieza bat, eta kasu hortan, nekazaritza guztiategi horrek ez dakarte buru jabetza bat, ez? Lehen gaixetan daukuzu menpekotasuna, multinazionalena azkenean kanpotik ekartzen zuenena, eta salmentan be daukuzu berriro enpresa handixen menpekotasuna. Orduan, guk zigilua zaratau, bai pixkata postu itzen du eredu buru jabe baten alde. Guztiz biharrezkoa dela, jende ekintzailea, bai, olako proiektutan, guria bezalako proiektutan murgilduko dan jende ekintzailea aktibatzea, ez? Eta martxan jartzea. Baina, bueno, horrekin paralelo eta guztiz uztargarriak dira, bai, erakundeen aldetipe benetako konpromiso bat egon behar da. Eta, bueno, guk suertia dauki du, izan be Antzolan kasuan, Antzolako udalak eta Debagoienako landa garapenak elkarlanean proiektu bat martxan jarri zeben, Ernaberritu izenekoa. Debagoieneko Deba Garaia landa garapenerako alkartiak daroia Ernaberritu egitasmoan gidaritza. Abia puntua, argi ikusten zan gauza bat. Debagoienean lehen sektorea gainbehera nabarmena izan dago azken urte honetan, industria eta zerbitzua manteniu edo igodan bitartian, lehen sektorea berriz bera fanda, ez? Eta, argi gorri badau piztuta, ez? Baserrixan funtzio hori aldatzen fandalako, ez? Guretzako, baserrixa ez dalako etxe utz bat soilik, baizik eta unitate, ez? Nekazaritza, abeltzantza, basogintza unitate bada. Eta unitate horretan honek, ez? Eragin handia dako, paisaian, ez? Berak kudeatzen dagoelako, kudaketa zuzena egiten dagoelako, eta batez be elikadura, ez? Gainbeheraren arrazoiak hainbat. Eskulana berriketako zailtasuna handia dakula, gaztiak inkorporateko zailtasuna handia dauz. Zailtasun horrekin garri dagoena da, ez? Gainbehera bat, ustiet egitean ez dalako inberrikuntzarik, ez da inobekuntzarik eta zaharkitua fanda. Eta ustiak etegi horrei be, egoera kaskarretan dauz, eta berriz behartze horrek inbertsio handia bihar dau, eta ordan, bestalde, oinordekotza edo erentzia. Azken urteetan erentziak anaierreba guztietan banatu izan da, eta orduan, baserrixak azkenean ustiategi bat aurrerateko lur batzuk kantitate bat bihar dau, eta zati txikitan itiak azkenean horrebe zaila egiten dau ustiategi bat aurrera batia, ez? Hirugarrena, ekonomia globalizatu badakula, eta horrek harri dagoena azkenean da dumping bat, ez? Azkenean mundu osoko produkzioekin, Euskal Herrian dakun ustiategi txikiekin ezin dugu konpetitu, eta bestetik baiera industrial badakula, ez? Baiera kutsu industrial hori izateak azkenean lanpostu batzuk sortzen ditu, etekin edo soldata finko bat. Diagnostikoa egin ja neurri zuzentzaileetan lanian hasteko ordua. Eta hor hainbat hildo. Ustiate gisa jendarteratu eta Areitako ekoizpenaren barri herritarrei zabaldu, bertako produktuen kontsumoa bultzaketako kontzientziazioa, Areik eskainketako herriko merkatarisekin lankidetza, taberna eta jatetxietan bertako produktuak ebalteko ekimenak eta gehixau, herriko lantegisekin lotutakoak adibidez. Egon ginen herriko lau lantegiekin eta lau lantegi honek azken egotzen hainbat proposamen ezberdin, zer aldauen jeurakin lehen sektorea edo
indartzeko, eta bueno, elai adidez animau zen, otarren sistema edo bere enpresan txertatzia, ez? Eurak munduzko denea, euran jantokixan apal batzuk, eta bueno, hor dauze gure baserritarrak, astero-astero euran produktuak eruaten bertako langileei, ez? Bestetik, matzerrekakoakin, horridura ekonomikoak laguntza babesle moduan. Guk eurakin dakun erronka eta goizperrekin batera da, jantokixa dako, eta jantoki horretan bertako produktua aldik eta bertara eruatia, ez? Neurri honeikin danokin lortu gura dana, bertako produktuen kontsumoak gora egitea. Eta ondorixoz, jende gehiago animaitea adibidez, Aitzolek eta Andonik emundako pausu emutera, baserrixe izatera ogibide. Eta kontzientzia bat euki dugu, zatik azkenean, ez bau gure baserritarrei erosten, gure baserritarrei desagertzen doia. Desagertzen balin badoia, paisaia badoia, eta gure elikadura zubironetza badoia. Hori borrokatu behar dugu, bai instituzioetetik eta beste milera eragiletatik. Baserrixa lanpostu bat izan behar dela eta gaina duina izan behar dela. Hotzaren sistema hortaz lantegi barruan bebai, elain. Baina herri osora zabaldutako eskaintza da hotzarena. Kontsumo taldia deiketan dana. Hoxe da Idalatorreko ekoizpenaren banaketa eta salmentarako lau bidietako bat. Horta konpromiso hartuta duken jendiei, preparatzen jau astero saskixak. Eta horrek emote esku, egonkortasun bat, konfiantza sortzen da gaine eurekin be, eta emoten dozku planifikatzeko modu bat, azkenean esaten du 6 piniku saskitxan, hori sartzen du, eta akiu egin baten salduta dola, eta horrek guri patxara bat emoten dozku. Beste salmenta modu bat da, zapatu goizetan, Antzolako plazan. Eta hori politxa izaten da, ez? Oin arte ez ginen bajatzen, baina urtengo udan hasi ga. Eta emondozku pixkat, jendiak inoteko zapatu goizetan kalea bajau. Lehenbe baserritxarrak azauketan aporretxatzen zen kalean jendiak inoteko. Gu ostegunetan dago ibiltze ga, baina zapatutan pixkat jendiak kalean inoteko eta gustatzeraku. Gogorra da, txandaka junaren bi zapatutik bat lotua kumpliu bierra hauku hor, baina aldi berien politxa eta ondo saltzen dunez, mereziozko. Bestia, Antzolako Amaia janari dendan saltzen du baitxa, eta guretzat importantia da, ez? Azkenean beste modu batea erostia nahi daben jende batentzat malgutasun gehiagokin aukeria gotia erosteko, oso importantia da, eta gaina guk benetan sinisten du herri bizi baten, baserritxarrazko egon bidean bezala, denda txikixak egon bideala, eta ez superfizia ondixak, ez? Eta orduan nahi du horre gotia eta horrekin kolaborazio bideak eta danontzat onuragarri dian lankidetzak aurre eruatia. Eta beste bat da, ere indajan, Arrasaten, da denda kooperatibo bat, eta bertan aurkitzu lezke jaboi ekologikoak, Naparruako pastak, zerealak, eta eskualdeko barazkixak, eta hainbat gauza ekologiko, eta da nola izateko supermerkautxo sostenibile bat, ez? Eta guretako, azkenean, danak dira importantiak, ez? Diversifikatzia komeni jakulako, eta ez bakarri salmenta bide baten menpeon, bai astero hartzen dozkuen jende horren konsumo taldia, bauka puntu berezi bat, ez? Konpromiso bat dolako, bai eren aldetik, bai gure aldetik, eta sortzen dian konplizidadiak eta eharrak dialako. Eta aurrerantzian be, bauku asmoa horrekin jarraitzeko eta jende gehitxu inkorporatzeko be, bauku itxaron zerrendatxo bat, baina hori, poliki gabitz jendia sartzen ez dulako nahi prezipitatzek eta gero zerbitzua emon ezin da gehatu. Alde batetik aukera ona pentsatzen jaten produktu ekologikoa kontsumitzeko, ez da erreza hola topatzia eta gero beste alde batetik Antzolakoak, bertakoak izetia eta eskaintzen dituen abantaiak. Flexibilidadia, etxeraino ekartzen dabe, apurtxo bat astero dago zehaztuta ze hartu bihadan da ze eskaintza bat itxen dabe, baina badao aldatzeik eta hori guretako bentaja handi bada. Hemen bertakoa izetia eta badakigu nundi datorren, zela lantzen da, zera ereiten den, eta
asko ze konfiantza hundixauakin hartzen dozu. Kalidade aldetik asko sobia da. Arduratu, betik arduratu dozt, baina aukerak, oindala urte asko, aukera gutxi zen. Nik uste dut onura bi aldetatik dala, eta mantendu bidan zerbait, ezta? Olako sektore baten aukera hau eukitzia, eta guk eskaintza hori eukitzia. Aste honetan, kalabazia, leitxuga bat, porrua eta zumua, pixkat berezi. Nagorragia bai, Hasi da, oso ondo. Pixkanaka, aberroin neguko gauzak eta ziko dira, eta bueno, baina... Oso ondo. Bueno, nik uste dut gaztia ekoizle bezala hildo hontan, onuragarrixa da ondako, posgarrixa da, normalian gaztiak beti enpresa behira edo beste lan batzuta behira, eta berriz atzea, pixkatatzea pauso bat, baina berriz gauza onak itxeko, posgarrixa da zentzu hortan. Atzera pauso bat, atzera denboran behintzat bai esan lehike. Baserrixak belaunaldi batzuk lehenau euki eben funtzinora. Idalatorren adibidez, Aitzolen aita jauna 35 urte bukala etxetik kanpo lanian hasi zanera arte euki zeikenera. Aurreko belaunaldiareik, bizi izandako zailtasunen oroitzapenak erabat aldamenera itxi ezin ja, baina areik gainditu guran. Amamak geroa be, ondio hasita geroa be, hor gozia da, eta ez da gize ontxe ustotai dela pixkat konbentzitzen, asundua behabe guztu da bilemen gurekin saltzetan. Zuan garra hor zegoala, basarrixea martxan zegoalako, ez da? Eta, bueno, horrek eman dau, nik errestasunik enuke esango, aukera bat, hor, esango inuke, lehengo aktibidade horren ondarretatik, berriz zua pixkat pizten hasteko. Ezaupidia zeuan, lan erramintana, lanana, bai lurra lantziana, landatziana, asixiak, hor bazeuan ondare bat, eta ondare horri heldu injaue, ezin dut ukatu, posta ondixea emoten doztela, olako aktibidade baten astia eta alegina eikia, bai bizimodu bateratzen, eta baita ere, kalian eta jendiai eskaintza berri bat, eta netako oso ongarrixa dan eskaintza bat ipintzea. Gauzak gogorra izan dira, lan asko behar izan da, baina, neurri desente bat hartzen adira, bai ekoizpen volumenian, bai diru kontutan, eta hori postekoa da. Nik ene ningo amesetan be, oin 3 urte, hori hola izango zen. Hasieran dana ilusinua eta ez dakit, nahi gogorra be, nuke esango lehenengo temporadia gogorra behin jatenik, dana ilusinua eta ondio dana nobedadia, da txupau, gauzak ikasi, eta ez dakit gogorra izan dan oin jaten niri hainbeste. Gero bigarren udiaia, pixkat gortxu hau, ez? Azkenean azpiegitureik ez daukozu, ureztapen sistemaik ez, eta volumen bat hartuta, pixkat nola izateko infrastrukturia montatzen produkzioan atzetik, ez? Eta bai erramintxak, bai gauzak, eta denak beti behandu mogan aiatzen zian. Eta horrek gogortu izostan. Eta hon ja, 3. udan, bi gala eta kontrola be, esperientzia bat daukula asko hobeto. Eta etorren urtean, espero du artean hobeto izetia. Ez komentat, aurten adibidez ibiliga patatia eta atzen, eta ditxu 2.500 kilo atxurrakin, ez? Eta, guk eta lagundu eskuen danek, baina, hortako, ez dakit, esan edotena pixkat, makinaizia hartzen junala, ordu horreanak bajatzen doiat, eta pixkat, asuntua errezten. Idalatorre, esplotazion, Aitzolek eta Andoni, ze bezala, nik uste dut, badauzkila aukerak aurrea ertetzeko. Baina, Idalatorre be, ez da erena. Orduan, eozin ekimen ekonomikok behar du infrastruktura bat. Infrastruktura hori Euskal Herrian oso garestixea dago. Terrenuak eta eraikuntzak eta jende berrixa hasi bidabenak, hasi bihar baldin badau infrastruktura dana berrikik ipintzen, artean erronka biderkatu egiten da. Horreik danak ahaztu barik, baina kontua kontu Idalatorre bizi da berriz be. Baserrixa martxan dau, ekoizpen betian, etxeko gaztiari eta haren lagunari esker,
eta ekonomikoki onuragarriz gain etxekuendako polita da hori. Niretako oso polita, eta nire amantzako, ez dut zute esango. Gure amantzako hori da, benetan, eta 9-8 urte dauzka, eta berandako ikustia basarretxea martxan dagoela, eta bere bizi guztien ez dutu da den. Hori, aktibidade hori, gaur egunean zutik mantentzen dela eta eskaintza bat etxeko gai dela, hori izugarria da. Idalatorretik, etorkizunera begira, panoramiak argi ilunak eukiarren, animoso dauz Andoni eta Itzol. Ez dakit, itxaro pentsu eta goguak, aurrea segitzeko, nik uste bai nita bai Andoni ala gaela. Nola izateko asuntuak funtzionatzen dozku, saltzen du eta gauzak, lanian asmatzen duela emoten dago eta nahiko ondo. Eta gero orokorrian begiratuaz, pixkat nekazaritziai eta abar, ez dakit, etorkizuna, gaur egungo politikekin jarraitzu ezko, ondo ez. Baina nola egin adibideak bada, eta nik pixkat 3 mezu bialdu nahi nituzke, ez? Bata administrazio publikoei, azkenean dirua ipintzen da benak subvenzionatzeko nekazaritzia eta politika danak ipintzeko, eta subvenzioak zemogutan nekazaritzia subvenziona edo elikagaiak eta abar, erabakitzen da benak administrazio publikoak dira, eta hemen oin arte indaba postu bat ez, ahonditzeko esplotazioak, intensifikatzeko, espezializatzeko ez gauza jakin baten baizik eta pausu jakin baten, eta politika horrelaga eta ikusteko ez, iparraldean bertan dauku adibide bat, ze eredudan funtzionatzen da bena, ze eredudan lanpostuak mantentzen dituena, ze eredudan bermatzen da bena transmisioa generazioen artean eta etxaldien eta baserrixen transmisioa, eta pixkat hildo hori hartu bilukia administrazioek nahi baldin bada sektoreak aurrea itxia eta indartzia. Beste mezu bat bialdu nahi notzekie lur jabiei eta baserri jabiei, pixkat azkenean euren kolaborazioa gaur egun ezinbestekoa dalako, oso zaila da sektorian hasi nahi den batek, gazte batek, lurrak eta baliabideak lortzia lanaiekin alizeteko, eta horretan jabe dienek eta errestasunak emotea, gombia nahi nituzkie, pixkat euren baserriak ez ikusixaz bakarrik ondasun, diru eta atzeko ondasun bat bezala, baizik eta baserriak ikusixaz, herri danan ondasun kultural, sozial eta ekonomiko bezala, ez daukan bere balio eta funtzio produktiboa aintzat hartuta, eta pixkat errenta bidez edo bestelako tratuen bidez errestasunak emotea instalau nahi daben jendeai. Eta azkeneko mezu emon nahi notzekie, pixkat gaztiei animau deiztela lan hontan hartzea, azkenean esan duna, lanak berez, lan danak bezala bere alde honak eta bere txarra euska, gaur egun prekaixua da, ez dalako ondo pagatzen, esaten dabe batzuk, lan hori gogorra da, lana bea, euska bere faktore gogorrak, udan lan inbida, egualdi honakin, falta itxen da benian lan inbida eta punto, eta horakoak euska, baina lan hau gogorra gaur egun da, ordu pila bat sartu dialako, ordua gutxi pagatzen dalako, ez? Baina artiamen nahi nituzke gaztiak animau, emotetan satisfazio batik, kanpoan lan itxeko aukeria, zeure buruan dago lan itxeko aukeria eta ez beste batentzat, erabakiak hartzeko askatasuna, eta ez da hau sektore hau indartuko gaztiak ez da animatzen. Azkenengo 3 urtean berdura oso ona jaten ari gara eta osasunak eskertzen dago, etxien be.